katuek bezala, hormatik izoten naz. Zu ikusten bazaitxut, hemen nire ondun. Katuek bezala. Festek argiztapen berezia dute. Hasiera bizien hortzagarra eta bukaeran laiotzen goibeltasuna. Bidaia laburrak izaten dira eta istorio askoren lekuko. Jon Anduezaren azken eleberriari itxialdiko ospakizun klandestino batek emango dio hasiera eta luaren itzalpean daudela pertsonaiek argitarako bideari ekin beharko diote. Jon, 9. novela ja. Bai, ze azkar pasatzen den denbora jaski. 9. bai. 9 gaztei zuzendutako, istorioekin. Ez danak, gehienak bai. Batez ere hasierakoak, bukaerako hauek ere bai. Tartean saiatu nintzen helduentzako misteriozko novelak idazten, egin ere bai, atera nituen pare bat liburu, baina ez dakiz zergatik, nahita edo nahi gabe, azkenean gazteen artean nik uste dut nire liburuek oihartzun hobea lortu dutela, oihartzun handiagoa, eta azkenean norbera behariketa hori egiten dago, ezta? Jende honi nire literatura gustatzen baiako, zergatik ez, saiatu, ezta? Eurentzako lan egiten eta eurentzako gauza politak sortzen, ezta? Eta berriro hasierako bideo horri ekin diot ostera, bai? Baina tartean saiatu nintzen, helduentzako misteriozko gauzaren batzuk egiten eta baina hainbeste arrakasta barik, edo pixka pasatu ziren hola, ez tal peien edo, ez? Eta orduen azkenean barriro bai, gaztengan itzulinaz bai. Hala ere gazte esaten du, baina danontzat. Beti esaten duguna, ez da? Baina gazteak erakartzi garrantzitsua da irakurketara. Bai, nik uste oso importantea dela. Azkenean nik behintzat sensazio daukat aurrentzako gauza asko egiten direla euskeraz, helduentzako gauza asko egiten direla euskeraz, eta batzuetan behar bada gazteentzako musikaz aparte, bereziki ez direla gauzak egiten, gauzak sortzen, ez da? Eta ni hortan ari naiz, iruditzen jat, importantea dela, besteak beste laguntzeko pixka bat euskaraz irakurtzeko ohitura hori bultzatzen. Eta holako liburuak lagungarriak badira horretarako, ni posik, ez da? Luaren itzala, misterioa, intriga egongo da, hilketa bat egongo da, ari eusteko, aukera paregabe bai. Misterioa nire generorik gogokoena da, irakurle bezala ere bai, ez da? Eta orduan idazterakoan ohitura hori daukat. Nik esango nuke gehienetan, liburu gehienetan, erabili izan dudala zera hori, ez da? Elementu hori. Intriga, misterioa, azkenean liburuei thriller tono bat emotea, ez da? Eta hemen ere bai, hemen oso garbi nabarmentzen da hori gainera, hori da apustua, poliki-poliki hasi, baina gutxika korapilatzen doa, gauza gogorrak gertatzen hasten dira, eta bai, pretensioa da pixka bat, irakurlea azkenengo horri arte hor tente mantentzie, ez da, ia nola maituko da hau, ia nora guazen. Bai, nik uste dut misterioa oso osagai importantea dela, behintzat nire literaturan. Esan dugu, letren munduan murgilduta azken aldi honetan, 9. liburua dela beha aipatu dugu, ikusentzunezkoetan, zei bilbide. Ikusten zaitxut, Jon, gogoratzen haini, zugaz, Euskal Telebistan. Zemo denporon zinen, zelan gogoratzen zuz horrek urtieri, arraitzen zuen, bai, ikusentzunezkoarekin lotuta, baina... Bai, zela gogoratzen ditudan, ez dakit, ilusio handiko garaiak izan ziren. Batez ere, gero ETB-ra pasatu nintzen, eta ETB-en ere ibilbide luzea aukine bat. Arrasatetik, bertotik. Baina Arrasatetik irtendakoa naz, Arrasate telebistatik irtendakoa, eta bereziki ilusio handiarekin goratzen ditut urte horrek, ez da? Zelaik ezigen duen utzetik hasita telebista bat egiten, ez da? Herriarentzako, herrian bertan, lagun taldetxo bat ginen gainera, oso talde murritza, eta ze urte... Horrez aparte gainera gaztea ginen, sekulako indarra, bizitza guzti aurretik, eta tokatu zen justo proiektu hori hemen martxan jartzea, eta guri egokitu zitzaigun, hor aterrizatzea, ez da? Eta ze urte ederrak izan ziren, ez da? Gero, nolabait, telebistarako saltu izan zen, konsagrazio txiki bat moduen, ez da? Esatea, zeo zer egin dugu ondo,
baldin eta ja liga hundira pasatu bagara, ezta? Bai, da programa oso arrakastatsuetan eta ibili zinen. Bai, zorionez, batzuk bai. Ederra, gogoratzen ditugunak gutako askok. Nor dator gaur? Nor batuko zaigu elkarrizketara? Ba, begira, batuko zaigu Ane Zuazu Bizkar, eta Ane da Arrasateko neska gazte bat, kasetaria da bera, bertsolariare bai, oso bertsolari fina, etorkizunean Arrasate Arroi postasun batzuk emute oskun bertzotan be, falta etxe osku gainera, eta nik bera ez dut ezautzen, personalki, baina ilusio handia inosten, ez dakit, ez ezagun bat ekartzea, gaztea izatea eta emakumea izatea eta bere eritzia entzutea, bai? Ez lagun bat ekarri eta lagunaren loreak entzun, baizik eta, ez dakit, pixka bat arriskatu, hori, ezagutzen ez dozun norbait gonbidatu, eta ia, ez da, liburua irakurri da benean, zer sentitu dauen eta zer pentsatu dauen, ez dakit, intriga pur bateaz, no, torre? A ber, zer dinuen. Patata frigituekin gertatzen den bezala, dena katalogatzen da gure gizartean. Ez bakarrik kontsumorako produktuak. Pertsonak ere bai. Pertsonak ere kontsumorako gai bihurtu nahi gaituzte. Jon, hilketa bat argitu beharko dugu, Luaren itzala liburuan. Gogorra da liburua, esango nuke. Arira doa, azkartasuna dauka, intrigari dauka, esan duguna, neska gazte baten hilketa izango delako hemen argitu beharrekoa. Bai, eta horre dakartzan ondorioak, esango nuke, ez bakarrik hilketa hori, ez da, baizik eta gero, historia harri txiki baten kokatzen da, eta ez dakit zergatik liburu hori idazterakoan oso garbiokin hauen herri txiki batean izan barzala, ez da, zergatik, behar bada hiriburu baten neska gazte baten hilketak ekiko dau eragina, ez da, eta jende asko ipiniko dau dantza, baina herri txiki baten egundoko sartakue da. Eta orduen, bai, hilketa hori argitu behar dugu, eta gero gertatzen diren guztiak ere bai, eta liburu gogorra da bai. Nire hasierako larun bat Bukoskin eta San Ferminetan Lesakan eta haietatik oso urruti. Ez da, orduan umorea erabiltzen duen asko, eta hemen umore oso gutxi bai, historia gogorra data. Esango nuke, esan duguna, gaztei zuzenduta, geuk ere oso gustora irakurtzen duguna, agian, tramak eta hasi amaitu era argiago baten egiten dira, helduentzako liburu bat beste kode bat izango litzateke, edo estereotipo gehiago dago kontatu nahi danaren inguruan, baina, dinot, gogortasun aldetik eta, bada nera bezarotik helduarora doan pertsona hori harrapatzeko saiakera bat, segurazki, hor badauzlako urte batzuk, ez arana ezune, ezar... Bai, eta kuriosua, beira, niri gertatu jat, niri idazle ibilbidean 10 urte dira, ez da, liburuak publikatzen, argitaratzen hasi nintzenetik. Eta, sensazio daukat, atzera behiratzerakoan, nire seme-alaben adinaren laguntzaile bat izena ezela, eta momentu bakoitzean, idatzi dutela pixka bat eurek bizi zuten etapa horren inguruko liburuak. Eta hasieran nerabetsuak ziren. Idazten hasi nintzenean, semeak 13, alabak 10, eta behar bada, hori ez, liburu haiek ziren adin horretarako pentsatuak eta egokiagoak, ez da? Kau, gizondu dira pizkatxo bat, ondino gazte dira, baina beste etapa baten daude ez dira nerabeak, beste puntu bada, ez da? Eta nik esango nauke azkenengo bi liburuak batez be, bai Magali ez dago bakarrik eta bai Luaren itzala, jende horrendako pentsatuta ozela, ez da, 16, 17, 18 urte, baina gainera abia da hartu eta heldutasunera sartzen ari zaren etapa horretarako pentsatuak, ez da? Eta gero txiste moduan izten bauztazu, baina nik uste gero etapa hori danope asko luzatzen ari garela, ez da? Eta orduan, esan daigun, 14 urtetik 89 bitarteko gaztentzako. Zalantza barik, baina abaniko ezabaltzen den momentu bat ikusentzunezko liburuz berroetan egon gara lehen, ikusentzunezko zenbat eskaintza dauen gaur egun, ez da? Bai, klaro, zer gertatzen da gure hizkuntzarekin, literatura edokionez, ikusentzunezko idagokionez, eta bada hor adin bat, barrizkutsua izan daitekena, euskarazko ikusentzunezkoei Bizkarremon, literaturari bebai eta bar, behar da izan. Nik uste baietz lan hori egin bardala, eta ez badugu egiten damutuko garela. Gero egia da hor beti aspaldiko duda bat egoten da, ez da? Eta duda horren aurrean bakoitzak hartzen ditu postura ezberdinak, ez da? Ja gazte zarenean, 15-16 urtetik aurrera, literatura propio bat behar dozu, edo ja presaude literatura hundira salto egiteko.
Ni guztu badagoela jendea, berez, gustatzen bazaizu irakurtzea eta zure burua trebatu baduzue haurtzaroan eta gaztaroan, errezago iritsiko zara beste liburu horietara. Baina ez gaitzezen engainau. Jende pila badago, literaturari bizkarra ematen ari dana, eta behar bada beste klase bateko liburuak behar dituena, barriro hori irakurketari atsegin puntu bat hartzeko, ezta? Eta esango nuke hor, liburu danak direla ongietorriak, eta danak direla beharrezkoak. Eta gero bakoitzak erabaki dezala ze salto eta noiz egiten duen salto hori, ezta? Baina, bai, askotan neupe duda hori ukitzen dut, ezta? Aurrentzako ez hori oso garbi dau. Eta nerabentzako behar bada garbi eukin hauen, ezta? Etapa honetan neupe ukidot duda hori, ezta? Bardina gerta daiteke bai izaten du nien. Bueno, emakumeentzat, pentsa. Bai. Claro, zer da, ez da existitzen, baina, bueno, protagonista igual emakume batanin, emakumea hotxa, zeure adinekue, irakurle moduen jarraitzen diozunien eta identifikatzen zeranien ez da gauza ederra dan. Apurtxo etortik bai. Gaztiek protagonista liburu honetan, karo, ezberdina izango da gazte batentzat? Nik uste dut identifikatuta sentituko dela, ez da. Kasu honetan esate baterako, ziurrenik adin horretan baldin bazaude, hori, 17-18 urte, eta gainera emakumea bazara, ziurrenik, lua eta bere tropelarekin identifikatzeko errestasun bat eukiko duzu, eta neuk pentsatzen dut horrek atseginagoa ingo dutzula gero liburuaren irakurketa, pentsau, ez dakit egia dan edo ez, baina klabe horrekin bai egiten dut lana, eta helburu hori bai daukat buruan, ez da? Eta hori lortzeko, ezkenean gazteak erakartzeko, eskura aukitzen dituan, topatzen dituan erramintak erabiltzen ditut, ez da? Liburu oso komplikatuak izatea, izen lehik gogorra, eta izen lehik benetan engantzatzen dutzuna, baina ez toka euskeria bat zertan izan beharrik, bez? Orduan, hor dau joku, ez da? Zelan mantendu ekilibrioak gauza txukun bateteko, igarri daien irakurle guztiek igarri desaten, ez? Benetan, tipo hau ez da, lerdokeria bat egiten, ez da, hemen alegin badau, liburu eder bat egiteko. Baina gero, klabe horreik mantendu. Aldan neurrian gazteak erakarri, ez izutu. Ni gomendatzen dudan liburua Elisabet Benamendek idatzitako Mi Isla liburua da. Han, doi buruz irakurri dezakezu, gainera nola afektatzen duten gure ingurunari eta gure bizitzan. Ea modiari buruz irakurtzea gustatzen bazaizu, liburu hau gomendagarria da. Kapitulu laburrak izango dira, narratzaile bat egongo da, kontatzen diguna guztia dakin narratzaile oro jakile hori, oso gustora hartzen dudaranik bai askotan. Lua ezagutuko dugu. Idazleak ere bai, zena, jorrek emuntotzu bentaka asko. Lua ezagutuko dugu bai, hilda gertuko da neska izango da, baina bere eskolako, institutoko lanak, eta batez be filosofiarako egiten dituen lanen bitartez ezagutuko dugu, eta gero esan duguna, hilketa bat egongo da, galdeketa gogorretan arituko dira inspektore eta subinspektore hori, eta bertan bildutako, bertatik bere lagunak, bere ezagunak pasatuko direlako, eta pertsonaia horiek ere ezagutuko ditugu galdeketa horien bitartez. Dinot, abaniko zabala, era ezberdina, kapitulo oso laburretan, irakurterreza azken baten, baina, bere alegin txiki bat ere eskatuko duena. Bai, badago alegin bat, eta beira, hor kuriosua da, zenik trama esate baterako, liburu bat idazterakoan, ni normalean oso idazle narratiboa naz, bai? Behar bada, hizkuntzarekin jolastu baino gehiago, hizkuntzari beti eukitzen dutzat sekulako errespetua, hori ezinbestekua da. Baina gero esan daigun badaoz bi idazle klase, gehiago ere bai, baina hola, esan daigun batetik, hizkuntzarekin jolastuz aurrera egiten duen idazlea, ez derrigorrez narratibaztuta, baina behar bada bere puntu fuerteena beste bada, ez da? Nire kasuan nik esango nauke, nire punturik indartzuena egotekotan izango litzakela narratiba, bai? Osea, zenbat gauza gertatzen diren liburuan, eta gertatzen diren gauza ematen diet balore handia. Orduan, trama hasieratik oso garbi eukin eban, bai? Liburua idazten hasi baino lehen ere, zer gertatuko zan, eta gutxi gora bera nora joango zan historia, eta nola bukatuko zan ere bai. Baina gero, hori amaitu nebanean, iruditzu jaten bihotza falta eakon nire personaje nagusiari, bai? Ez gendun ezautzen. Liburu amaitu da, eta benetan lua oraindik ez dugu ezagutu. Eta ibili nintzen denbora desente zerbaiten bila, bai? Zerbait magikoa behar nuen, zehozer, zela lortuko dut adieraztea nolakoa dan lua, ez da?
joan zaigu, baina ni benetan lortu nahi badot, irakurleak pena sentitzea, eta Maitasun hori sentitzea, hori da. eta neska hori neurri batean maitatzea bebai, ezagutu egin behar duzu. Eta nola edo ala kontatu egin behar duzu, zelakoa dan, gero bere utzunea sentitzeko, bai? Eta hor sortu ziren adibidez, ikasgelan egiten dituen ariketa horiek, ezta? Eskolan eskatutako lanak dira, baina pentsatzen dut oso ondo adierazten dauela zelako neska dan bera. Eta zeintzu diren bere pentsamentuak. Eta hor batean, hasi izan, helua, traman gertatzen zaizkion gauza ez aparte, hasi izan gorpusten. Ez da, persona bat, izaera bat. Balia digu horrek bebai, Jon, grisak erakutsi nahi dira liburuan. Beti esaten duguna, zurita baltza, eta gero eta ohituago gaude, zuria edo baltza da, zer jakin barik gainera, zer kontrastatu barik, grisak daude, luatik hasita. Bai. Oso zentzudunan neska bat gertatu da hemen, gero sorpresaren bat edo izango dalako, grisak daude, danok gara zeo zer, danok gara gaizto momentu baten, danok gara onak. Baina niri hori asko gustatzen, eta gero ez da gehiago gainera. Eta uste dut azkeneko liburuetan hasi nezela erabiltzen, ezta? Zuk dinosune, zurie eta baltza. Eta tartean ez dago zer? Baina erreza da. Tartean gauza asko dagoz. Eta nabardura asko eta kolore asko, ezta? Eta grisa, eta naranja, eta gorria, eta horia, eta ni zer daki zenbat kolore eder daozen hor. Baina bai, askotan narrazio bat erraztu nahi dozunean, emuten dau, gaiztoa oso gaiztoa izan behar da, tontoa oso tontoa izan behar da, persona zuzena oso zuzena, eta batzuetan esaten dozu, benetan ez gara hola. Nik ezagutzen jentia ez da hola. Nik ezagutzen duten jentiak eukitzen ditu oso egun honak eta oso egun txarrak. Eukitzen ditu momentu batzuk oso brillantiak esaten dozuna, hau, sortatik kanpoko persona bada. Eta beste batzutan, iruditzen bat, egundoko arrunta bihurtu dala, ez? Eta hor dauz nabardura guzti horrek, ez da? Ez gara zurixak edo beltzak, gara zurixak, beltzak, grisak eta ostagarreko kolore guztiak, bakoitzaren barruan, ez? Erdibide horretan, lehen esan didazuna, historia honaita kokatu dut herri txiki baten. Bai. Erdibide hori gainera ageriago geratzeko. Herri txiki baten asko zainduko garalako danok ez dututen gara, baina zeo zer txarra gertatzen danien be iesbiderik ez dago. Herri txiki inferno handi horretan, ez da? Eta hori baino gehiago ezagun nauke, ez dakit danok zaintzen garen, edo ez, herri txiki inferno handi, hori behola da, ez da, batzutan esaten duzu, txikia, herri hau. Baina, zaindu edo zainduz aparte, nik usteot, notiziak beste indar batekin bizi direla. Onak, nahi txarrak. Azkenean, komunitate txiki bat dagoen lekuan, dana beste modura batera bizi da. Azkenean, danok ezagutzen dugulako elkarrez. Eta holako tragedia batek, gertatzen jaku danoi, gure herrietan hila jendea, hildira gazteak. Eta ze sartako izeten da. Hori behar bada Bilbon, gelditzen da gehiago bere inguru zuzen batera lotuta, ez da? Familia eta zuzeneko lagunak. Herri txikietan ez, herri txikietan mundu guztiari afektatzen dut. Gazte baten berdin zait, istripua izan, gaixotasuna izan. Da gaixotasuna desgrazia bat izango da, baina pentsa hilketa bat. Errudun bat beharko genuke. Bai, eta ez hori bakarrik, eta zu gainera pentsa, liburu honetan gertatzen da bezala, hasieratik susmo bat dagoela, ez da, zabalduta, eta da, herriko norbait izan dela gainera. Beraz, ezagutzen dut hildakoa, eta ezagutzen dut hiltzailea. Ez dakit oraindik nordan, baina hauetariko bat izan da, ez da. Eta, bastakit, nik liburua idazterakoan pentsa nuen, hor indar polita daukote, ez, historiari kantxapoteko, ez da, eta historia aurrera ateratzeko, ez. Azken urtetan irakurri dudan liburu itxiena Siddhartha izan da. Azkenean, ekialdera begirada bat da, eta norberaren bidaia, norberaren bizitzaren bidaia laburbiltzen du. Orduan, Siddhartha, bai. Bagira, eramango nuke pantaila handira, orain Sorrentino modan dagoela, eramango nuke Mi último suspiro, dala Luis Buñuelek idatzi zuen autobiografia, ez zuen bera bakarrik idatzi, baina bere autobiografia konsideratu dezakeguna, han dauden paisaje eta ideia izugarriengatik. Euskal literaturan iruditzen zait liburu askok ez dutela jasotzen behar bezalako, ez dakit aitortza edo hitza agian den entusiasmoa, ez? Nik irakurtzen ditu liburu asko, benetan entusiasmatzen hautenak, eta gero ez dute inguruan sumatzen entusiasmo bera. Eta burura etortzen zait, adibidez, Unai Elorriagaren azken liburua, Iturria izenekoa, orain dela pare bat urte argitaratutakoa, oso liburu bitxia, berezia, esperimentala,
benetanko, gozamena niretzako, eta ez dut inor topatu, hola, nire entusiasmoa konpartitzen duenik, eta hola gertatzen zait askorekin euskal literaturan. Odola ez dute pertsona baten gorputzean imaginatzen, edo zauri zapal bati dariola borborka. Kristalezko ontzietan irudikatzen dute odola, plastikozko poltsetan, probetetan, tanta solteak, analiziak. Bane, gehitu zaigu, elkarrizketara, zerbaitik ane, Jon? Kuriosi gaia neukalako. Bai, arraro izaten da ez, askotan jendea ezagutzen duzu, herrikidea zarelako, gero arrasate ez da hain handia, ez da hain txikia ere, orduan, erdibideko ezagunak asko gara, eta, bueltan igual tokatu arren, ezagutu ez genuen elkar ezagutzen. Txundarata sortu zen 2012 urtean, Rakel eta Maidarren eskutik. Rakel orduan ari zen lanean, Uharteko Arte Garaikideko Museoan, bertako justu liburutegian, eta han ezagutu zuen pixkat haur, gazte, literatura, ilustratu mundu hau, ez da? Eta orduan berak esan zuen, nik horrelako liburu den da bat saldu behar dut. Hemen Iruinean, Paulino Caballero kalean topatu zuten lokal hau, eta bertan sartu, eta alaxe aurrea egitea erabaki zuten, eta justu aurten 10 urte beteko ditu Txundaratak. Txundarata bada irudian, ilustrazioan espezializatutako liburu denda bat. Orduan hemen topatu ditzakegu bereziki album ilustratuak, adinguzitako albunak, baditugu liburu ilustratuak ere bai, hor genero ezberdinetakoak, badago poesia, antzerkia, narrazioa noski, informazio divulgazio liburu ederrak ere bai, komikia noski, adinguzitako komikiak, eta oaintxe, igual bere lekua hartzen ari da, manga atal importante bat bai badirudi manga irakurlegoak ere gora egiten nahi duela, eta horre zabaltzen ari da beste espazio hori ere bai. Nik uste dut liburu jalea izan behar gala, batez ere ez, oso irakurle ona izan, asko irakurri, dagoen guztia edo alden gehiena esautzeko, gero badakigu ezin dela dana irakurri, ezinezkoa dalako, publikatzen dana izugarria dalako, eta orduan igual baliabideak ezagutu, bestelako errekurtso horiek erabilita, ideiak jasotzeko, edo adituen iritziak jasotzeko, edo ezakit, adibidez, kultura elkarteak galtza horri demagun, ez? Edo editoreak, argitaletxek egite dituzten lanak, egileekin kontaktuak, liburutegiek egite dituzten gidak, mediazioan ibiltzen diren adituak, sareetan ere badira espezializatutako guneak, hori guztiak ezagutu hortik ere informazioa jasotzeko, ze egia da preskriptorea izateko ezin dezula dena irakurri, eta orduan beste balio edoiek ere erabili behar dira. Belaunaldi ezberdinak, herrikidiek esaten gabiltzena, eta gaztei zuzenduta, apurtxu bet, bakotxaren zereginek bebai, ikusentzunezkoek, konpartitzen dituzue, kazetari lanak bebai, oso gauza ezberdinek egin arren, Jonek, idatzian, Euskadi Irratian zabiltz, ane zeure podcastak bebai, zulora entzutetxu hori, eta, sare sozialetan eta bebai, asko mugitzen dena hori guztia, jarrita eta gaztei begira da zuzenduta bebai. Bai, pasatzen zaigu, ez? Igual Euskadi Irratian lana bada, informatiboetako lana bada serioagoa esango dugu, orduan, eta aldi berean oso egunekoa, eta gero zulora bada, arnasa luzeagokoa, amaitu dugu, bigarren denboraldia ere, hirugarrenik izango den edo ez dakigu, beti hola izaten da, ez dakigu, baina bada, arnasa luzeagokoa, eta igual nire adin bueltako ikusentzulei edo gehiago hurbiltzen
zaiena, orduan oso erronka polita, ez askotan badaukagu joera, ez? Unibertsitatean eta hola paparra puztuta eta joera beti da, ez performatzekoa etzaren hori edo alako hau serioa jartzea da. Eta zulora bada pixka bat gure eguneroko erregistrora gehiago hurbiltzen den zerbait, eta biak egiten ditut oso gustura, baina egia esan zulorak eman dit aukera hola deskurritzeko tartetxo bat enuena oraindik deskurritzen. Zer jasotzen zu zeuk, dinot, zeure ikuspuntutik, eta purtsuet bertan zabiltzelako, bideratzen eztabaidaketa, baina, klaro, partea sentituko zara bai, eta gero, apurtsuet gogoeta egin dugulako literaturaren bitartez, baina zergaitik dira hain garrantzitsuak, gaztiek identifiketa egongo dien guneak sortzie, bakotxa bere euskarrian. Bai, egia da zulorak berak askatasun handian mandigula zentzu erretatetan eta gaztean ere esaten ziguten, ez? Zuek lasai egin. Orduan, gu ari ginenean martxan ere egunero gogoratzen ziguten irudamatxokoek eta ekoizle lanetan aritu direnean, eta baina zuk lasai esan nahi dut, esan beharrekoak eta agian igual lehenengo denboralean gehiago kostatu zitzaidan hori, bigarrenean laseixago ibilinez, igual hirugarrenean. Hirugarrenean. Bai, eta oso gertuan sentitzen ditugun gauza batzuk, beste gauza batzuk metabertsoaz aritu gara orduan niretzat erabat ez ezaguna, baina egia esan, dira zeharkatzen gaituzten gaiak eta iruditzen zait sekulako aukera eta besteak beste baduelako garrantzia horrek, ez? Eta baina eta berriro errepikatzen dugu, eta askotan galdetzen dizkidatenean antzerako kontuak, ez nola esan diferente, baina iruditzen zait hori pentsatzen dudala, eta da saiatzen garela askotan gaztei ahotsa ematen, eta igual bestelako lanetan tokatzen zaineri, ez? Igual irratian, gazteekin hitz egin ez dakiz zeri buruz, edo jarditzagun gazteak edo galdetu egun gaztei ez dakiz zeri buruz. Eta gero joaten gara oso ikuspegi heldutik, gaztei galdetuz, aurre iritziekin askotan, zerbaiten bila. Apurtxu eta esaten egon gerelako, azkenin izango zalako, ahotsa ezberdinak bildu, baina kontuak guztionak dira. Ez da gaztien kontuek krisi ekonomikoa edo etxe bizitza falta eta bar. Dinot, oso estereotipatuta daukagu. Geure nagusi izaeratik gaztien kontuek, bestien kontuek, danok, gizarteko parte garen nien, ez da? Bai, eta askotan nahi dugunean, eta igual bada zuloraren ondorean, nahi dugunean gazteek hitz egin dazatela lasai eta egunerokoan iristen diren lekuetara iritsi daitezen elkarrizketak, igual kontestu ere izan behar da alakoa. Lantalde oso gaztea gara zuloran, tonua ere erlaxatua da, horrek ez du esan nahi, gero serioa ez denik lantzen duzun gaia, gizontasuna hitz egitea ez balima da serioa, edo euskaraz hitz egitea ez balima da serioa, eta guztion gaiak dira, baina batzuetan igual gazten eguneroko testu ingurua harrapatzeko, testu inguru hori sortu behar da, eta seguruenik berdin jende zaharrarekin, eta seguruenik berdin aurrekin, eta baina batzuetan, igual hor dagoela tekla ez, testu ingurua pixkat egokitu ezkero, errazago ateratzen dira kontuak. Bai, lehengo gauzia da behitzotena normalian, eta gero atzekaldia. Normalian nik lehengo serenadan liburu edo begitxuteot, eta gero erakargarriz edan edo ez dan hau zelan da azala, asko deitzen dugu normalien erosteko sasoien eta. Bai, azkenien liburu bat erostien hori da erakartzen dutzuna, politxe izetie, edo erakargarriz ebintza titulo bat ukitxe. Bai, nik uste dute atentzingo deitzen da bela eta begiratzen dutzatela azalari bai. Bai, normalean bai, gehien impresio gehien emote doztena eroste dute, azala gaitik. Biak, liburutegian hilabete bat, erosi beste bat, eta deskargatu beste bat. Liburutegi zen ikesten egon nintzen eta bai hartzen eusen, baina gero ja oine etzerako eta erosi izen dotezenak erosi izentez ez hartun da liburutegi zenia badago espadago begitxu. Normalien erositakoak, baina liburutegian noizbenka jaso izan ditut, bai. Erositakoak normalian, bai. Nik nahi hau dutez erostia, eta nik euki, ia guzti den idaztia bez liburutan, baina nik irakurtzen dutezenak nahi dutez nik euki etxien, eta hobeto. Azkena da K2 encerrados en el cielo, mendiko liburu bat. Igual Ameriketan erositako Letxobiz liburu izango zen, bai. Pelikula baten
liburu bat. Ez dut sekuleolan inogaz libururik aldatu eta etzien amape bai pilo liburu dekoz da berape normalien isekoren bategaz edo bai isekanbiz aldi zen aldeuz bai bestelan nik neuk ez dut ez aldatu. Bai, inoiz hartu dut lagunen baten libururen bat eta nik bai itxi dut. Bai, gustatu baiat emoten zati laguneri irakurtzeko bai. Bai, baina ez da izaten erreza topatia zeure gauza bardina gustatea kontsentia. Gogoeta orokorrak egin ditugunak, Jonek eta Bizok bai, baina, klaro, berezitasun eta bereizgarri batekin gure kasuan euskaraz ari garala. Klaro, eta oiana gero eta gehiago zabaldu eta esaten gabiltzena, alegin txiki bat egin beharko dugu bai, barriro be, fokua jartzeko segertatzen da euskarazko sortzen lan hoiekin, euskarazko gaztei zuzendutako, ekoizpen hauekin. Bai, eta ze handia den aukera, ez? Eta zenbat referentzia egon daitezken, eta seguruenik onartu beharko dugu, ezin dugula beste hizkuntza batzuetan dauen guztia volumen berdinean sortu, baina ez diezaiogun gure buruari ukatu hori egiteko aukera ere, ez? Eta aldi berean, metabertsuari buruzko saio bat egin genuen guk. Seguruenik duela, ez dakit, 15 urte, ez dakit jarriko litzateken norbait hizketan ez, bazeuden ahots kritikoagoak, bazegoen jendea bete-betean horretan ari dena, bazegoen jendea, enpresa proiektuak dauzkana horren inguruan, orduan, ez dakit, aniztasun hori gero eta gehiago existituko da, eta existitu behar du bestelako datuak ikusita bakarrik, orduan, ez diezaiogun ukatu gure buruari aukera bintzat, alegin egiteko gauza batzuei buruz hitz egiteko, eta mundu zabal horretan, ez gara iritsiko guztira, baina joan gaitezen zatitxo bakartzen. Baina aleak jartzen jun, ez? Eta gutxinaka bideain, eta bai, egin behar dira, egin behar dira, guztiak dira honak. Irakurzale, Ane? Bai, eta hala ere, egia da, justu etxeko itxialdi horretatik edo, kostatzen ari zaidala irakurtzea. Orduan esan egun, behintzat etxean egonda, saiatuko naiz beste testu inguru batzuetan baino gehiago irakurtzen. Eta izan nuen urte horretan, oraindik Durangotik neukan piloa ezin bajatuta, eta gero, kostatu zait, uda horretan eta pixka bat hartu nuen, da, gutxi gora bera normaltzen. Bai, eta umetatik edo oso gaztetxotatik, esango nuke zenbakiak hartu ezkero orduan irakurtzen nuela askoz gehiago orain baino. Horrek esan nahi du bueltatuko zarala, beste tartetxuet izan da, bai, umetan asko irakurri duenak gero izaten duelako aitur hori. Baina behira, nabilean entzuten eta niri be antzerako zerbait gertatu zait, ezta? Askotan beharra da gure adinarekin pentsatzen duguna da, orduan gehiago irakurtzen genuela egoera be olakoa zalako. Baina konturatzen ari naiz ez, egoeraz aparte beste hainbat gauza daudela, ezta? Nik be garai batean asko irakurtzen naban, asko. Eta gero ditzu sasoi batzuk ez nitzuela irakurtzen, kasik gehiago egiten nuen idatzi irakurri baino. Eta neupe azkenengo golan oitxura hori hartu dut, esatea inkuso zure burua, ez behartu, behartuta egiten diren gauzak batzutan ez dira oso paroak izaten, ez? Baina bai apur bat zure buruari ezigitzia, konpromiso bat, esatea hartu liburuak esku hartien, ez da? Ez bestela zu dinozune, tontorra txikitu beharrean gero ez da handiago egiten, ez da? Halako batean dinozune, zenbat liburu hor zain. Eta bai, harindu behar ditzu, noizidan behinola, komeni. Eta galdetu behar dizut, zeure iritzia jakitzeko gogoz gauzelako programa hasieratik. Irrikitan. Bai, neska ikuspegitik, emakume gazte ikuspegitik esaten gabiltzen da, ez da bez gazte baten ikuspegi, baina bai, guraldien, nahiko gazti hauen, gazte baten ikuspegitik, liburu irakurrita, zei jaso duzu? Bai, irakurri nuen egia esan, sekulako gozearekin ez, izango da, gazte literatura denean eta iruditzen zait gehiago harrapatzen zaituela, edo igual badirela ez, gaztetxoagoi, ni orain nahi zen oino gaztetxoagoi begira idatzitako liburuak, eta orduan, badagoela joera irakurle harrapatzen saiatzeko, eta pasa zaitori ere ez, hasi irakurtzen da, jarraituko dut bihar edo bukatuko dut bihar eta ez. Bukatzeko gogo bat, ze pasako den
jakiteko gogori, eta gero esan dakoa, bizipen batzuekin igual konektatzea gehiago, eta beste batzuetan konturatzea, hile batzuk urdindu zaizkigula, eta, igual metabertsuaz galdetu egin behar dugula erantzun beharrean. Zer, Jon? Ondo, keinu ba guztau jat. Bai, azkenean, idazle batentzako zer gauza ederraurik hori baino, ez? Zer gauza ederraurik hori baino, ez da? Nik, beira, batzutan gogoratzen dut, behin Gabriel Aresteri galdetu hotzien, ez da? Zein da idazle baten helburu nagusia, eta esan eban irakurria izatea. Ez hainbeste sariak, edo fama, edo ospea, edo ez dakiz zer, irakurria izatea, ez? Eta nik nire liburuetan lehenengo gauza hori bilatzen dut, ez da? Saiatzen nazbeintzat, nire almenaren arabera, zuen eskuetan jartzen liburu bat hasi eta bukatu egingo dozuena, bai? Eta uste dut, keinu horrekin adieraztu dozula gutxi gora behar hori, ez da bintzat. Eta ja horrekin posik, azkenean lorpen bada, zetanoi gertatzen jaku, eta neuri bebai, ez da? Eta inkluso maite dozun jendearen liburuekin begertatzen jatzu, hasi eta momentu batean ataska egiten direla eta igual bukatu ez. Eta hori liburu batentzako, tristeza marra izaten da, ez da, orduen nik benetan hasi eta bukatzen den liburu bat, idazlearentzako pos bada. Emakumeek hilero zeharkatu beharreko prozesua, hilekoa. Liburu honek zer den, nolakoak izan daitezkeen, bizipen batzuk eta halakoak sakontasunean azaltzen ditu. Amaiurko gazteluaren suntsipena gogoratu duen poema bilduma, non larretxeak, ezurrak eta kaiolak simbolo bihurtu dituen, identitate afektiboa lantzeko asmoz. Uztapide bertsolariari egindako biografia nobelatua. Haren bertsoak berriro plazaratzea du helburu. Liburuetan barna mila abentura, idazlearentzako zenbat kalentura, egundoko erronka da literatura, basamortu erdian amesten den ura, basamortu erdian amesten den ura. Bizitzaren legeak digu erakusten, batzuetan gozatu ta bestetan eusten, segi idazten eta segi irakurtzen, Euskararen etxeak zutik du iraunen, Euskararen etxeak zutik du iraunen.